Errekako hazkunde estrategia jarraituaz, nuna da erreka medical sortu, negozioa sortu, eta hazkunde hortan gure bezeroa zen mikrolikuiteko aktiboak eta pertsonak hartu intzu hazkunde hortan jarraiketako. Gu nahiko talde kontenitu batekin hasten gea, baina nahi dugu hasi. Nahi dugu mundu hontan aktore importante bat esan, eta mikrofluidika oso ezagutzan handia daude hemen. Oin lortzen duguna gure inkorporazio honekin da gure piezak gero eta konpletoagoak izatea. Googleen egiten ditugun pieza batzuk nahiko simpleak, mikrofluidikako piezak, eta honekin hartzen gehitzen ditugu ahalmenak zientifikoak edo biologikoak pieza horrek bizitza ukitzeko. Oin dira pieza konplexioagoak, teknikoki asko konplexioagoak, biologia dute barruan, oso pieza teknikoak dira, diagnostikorako, bai diagnostitzen hartzen dugu ADN bidez diagnostiak egiteko, ero bai fertilizazio munduan fertilizazioan laguntzeko pieza.